2008ko martxoaren sortzian, emakumeok, transok eta boierok lan guztiak utziko ditugu eta kaleak hartuko ditugu berriro ere. Orain arte egindako prozesuari dagokionez, herri, eskualde eta maila nazionalean antolatzen hasi gara asamlada ireki zein batzordetan. Aurten, gure aldarrikapenak zehaztu nahi genituen eta oinarri politiko amam komun batzuk ipini. Horretarako, kolektibo ezberdinekin elkartu gara eta dosier bat idatzi dugu. Bertan, eremu ezberdinetan antolatuta gauden emakumen aldarrikapenak bildu ditugu, hogeita bost baino gehiago bildu ditugularik. Greban, jendarte osoa eta instituzioak interpelatuko ditugu horiekin. Urrengo lerroetan grebaren nondik norakoak azalduko ditugu. Zer da greba feminista? Greba feminista bizitzako esparru guztietan kokatzen da. Soldatapeko zein doako lanetan, seksualitatean, kontsumo ereduan, familia eraikitzeko moduan, jakintzak ekoizteko eran, arrazakeriaren aurrean, edertasun ereduan eta zapalkuntza guztien aurrean. Greba feministarekin heteropatriarkatu kapitalistari planto egingo diogu. Martxoaren zortzian patriarkatuak alboratzen gaituenok erdigunea hartuko dugu. Transon, boieron eta emakumeon bizitzak erdigunean jarri nahi ditugulako. Horragatik, bost ardatzetan antolatu dugu greba. Pentsionista, ikasle, zaintza, enplegu eta kontsumo greba feminista izango da. Sistemarekiko austura hori irudikatzeko, gaurkoan talkan elkartu gara. Mundu asko eta berriak kabituko diren mundu bat eraiki, eta kapitalismoari arrakalak sortu altzaizkiola erakusten duelako. Bide batez, espazio autogestionatuekiko babesa dierazi eta hauen desalojoen aurkako pozizioa berresten dugu gaur.